Erramun Joakin, azarre omen zaude, zeren degun jakin. Santuek ez laitek ez fiatu zurekin, San Cristobal urtu ta joaldiak egin. Arotzak errandio bere Andreari, urtu behar dinagu ekarran santu hori. Gizonan horatzoaz bekatu da hori, ez zion nagu erraten sekulan ni hori. Itxuringo garaide Ramutxo Joakin, azarre omen zira, zeren dudan jakin, konfesa zaitez ongi erretorarekin, ez dute zer fidatu santuek zurekin. Kobrezko santurikan inon bazarete, egoten alzarete hemendik aparte, baldin arotz horiek jakiten badute, gariek egiteko urtuko zaituzte. Bueno, kantu ezaguna, ez da? Iturengo arotza Erramun Joakin. Ituren badakizuen Naparroan dagola, ontxe pasatu dira inauteriak, Ituren eta Zubieta, eta Joareak, eta gainera hango kantua da, eta galdera da, Iturenen ze ofizio da arotza? Egurra zura lantzen da bena, hemen guretako arotza hori da, ez da? Bueno, badirudi, bideo hau karaoke moduan da ipini da benandako be, hoixe dala. Ikusi irudiak. Hortxe geldituko dugu. Arotza da, ezta? Baina egurrakin da bilena. Lanean, hemen labankadatxo bat egin dau karaoke honek hain ondo hitzen dituen Gabi de la Mazak, eta pentsau dau arotza dela egurrakin lan egiten da bena, da ez da. Ze kantuak esan dau San Cristobal urtuta joareak intxarrixak, baita zera esaten da arranak edo dunbak edo ardixak eta edo zaldixak eta tolon iteko erabiltzen da ben hori. Bueno, hori ikusten dugu, ez da? Gainera, esan beharra dago, Naparroan eta iparraldean parte handi baten, zurgina esaten jakola zeari, begira, hementxe ikusiko dugu, ikusi, arotza, karpintero, esateko, zera, arotz, da Gipuzkoan, da Bizkaixan, eta zurgina berriz Naparroan eta iparraldeko parte batzuetan, beste berba batzuk erabiltzen dira, baina
ostera, ikusten dugu, errementari izaten dela, o errementari, Gipuzkoan da Bizkaixan, eta arotza dala Naparroan eta iparraldean bebai. Beraz hor, badago nahazte bat. Eta emuten da benez, lehenago hemen be zurgina esaten zen. Eta horren arrastuak geratzen da, arrasaten bertan, bada lehen zorginkale esate, Ferreria eskalia edo esate jakon, eta hain zurgin kantoia rekuperau da, eta topau dut interneten Erremon Ugalderen esaldi bat, Ferreria eskaliaren beste izen bat zurginkale zen. Oso gutxi, baina oraindik mondragoetar batzuk erabiltzen dute. Honek eruaten gaitxu, bizkat, arotz berbaren etimologiari edo esanaiari begiratzera. Hau beti labanak izaten dira eulako gaia, baina arotz eta arrotz, badakigu zer den, ezta? Arrotza da, kanpotarra, estrangerua, eta erre gogorra eta biguna batzutan ahaztu egiten dira, hor dago gori, gorri, aterri, ateri, bueno, berba askotan, eta honek hau eia elokubrazio mailan sartu behar da, baina arrotza, lehenengo metalgintzara honek eramango gintxuzke oindala igual 4.000 urtera. Lehenengo metalak hemen metalgintzia erakutsi zebenak baliteke kanpotarrak izatea, eta logika baduka, arrotzak izatea, eta hortik arrotza, arotza. Hizkuntzan geratzea. Oso bitxia da, baina bueno, hipotesi nahiko indartsua dela esan leke. Sasoi baten, arotza izango zen Euskal Herri osoan, zera burdina lantzen zabana izango zen, da zurgina seguru asko, zera guk arotza esaten duguna, karpintero. Olako gauzak gertatzen dira, eta frogatu ezin dira egin, baina, bueno, hipotesietara heldu bai.